Kaixo guzti, eta ongitorri Tropelaren podcast berrietara, gaur 2022ko apirilaren 21 dugu. Maskarak ez erabiltzeko eguna barrualdean, orain arte alare podcasta horrela garatzen genituen. Eta hau 555. Podcasta izango dugu kerrik ezean mintzat. Eta nola ez, asteartean abiatuko den Romandiako itzulia zarituko gara. Bueno, aurrez ikusko duten astenetan nola aplikatu dugun erlojupekoa bigarren saioari, atzeak pixkatekin bada ere. Bueno, hor gabiltza harrapaladan, gauza bere tokia jarri nahian, denborak aukera ematen digun eta erlojupekoaren 3. atala laizter izaten dugun. Bitartean, nio moduan, gaurkoan Romandiako itzuliaren inguruan hitz egitera gatozkizue, nekin dut Iban, kaixo Iban? Atzalde nagoit. Bueno, oraindik ere buru belarri sartuta gaude Ardenetako hiruko horretan, aipatzen genuen aurreko podcastean nola Frantziako hauteskundea baldintzatu duten, jaingo duzueno, iparraldean bizi zaretenok, hitzordua izango duzuela, igande honetan botoa emateko, Le Pen eta Macron artean duzue aukeratzeko garaia edo egiteko autua nahi zen ez gero bintzat, hori norbera ikusiko du, bitartean, igandean jokatuko dena da Liège-Bastogne-Liège, asteazkenean jokatu zen Flash Ballon, bai emakumezko zen gizonezkoena, eta igandean aipatu bezala, bai gizonezko zen emakumezkoen Liège izango dugu, kabali izan zen emakumezkoetan garaiak izan moduan, eta gizonezkoetan, bateun zen, naiz eta, ia 42 urte dituen, ze azile beteko ditu, Valverdek eta Barcelona dien ETB-en, Valverde gira zizula, bigarra izanik ere, elkartzta berea maitzuten teleberi meintzan ikusunuen, ziban ez da ikusuan, horatu, Bareimeko Teunsek eraman zula etapa, etapa ez, barkatu klasikoa. Eta, Barein topera da bilela, bihar jokatuko da bide bat esan, ez? Txekoi begira Iban, petako tur hori, bihar amaituko dela, hor buruan dugu Pello Biloa, gaurko etapa ondoren 2 segunduko arretarekin, barretekiko, eta, naiz eta topelan kilenik ez dugun, baina bai, beti ere nolabait, gustora euskaldunak horrez, buruan ikusteekin, bat ez Pello Biloa ematen ari den guztaldeekin, itzulian etapa garepena hartuta, eta, alpeta auturra etapa garepena, lidergoa, Mikel Landaren laguntzapean, lanak edo rolak trukatuko dituztela giroa iristen denean, bitartean, ea bihar gai izaten garen edo posle dugun esan bezala nolabait ere garaipen hori horretaz hitz egitea, baldin eta bihar barretek ez badio orsten edo beste gainontzeko ineskare gogoz edo saiatuko delakoan gara. Baina, bakatu hemen pixka bat egunerokotasunare ben argizariaz, egunerokotasuna argizariaz garitzen bari bagara ere nio moduan asteartean egiteko Romandiako itzuliaz gaurko podcasta. Iban, kaixo? Kaixo, disfrutatzen aiga, ez? Beti esategu, guretzat txirrinduletza denboraldia hasten dela tropelako denboraldia hasten denean, eta bain puntu batian aurkitzen gara, ez, aipatutako Ardenetako hirukoa, Paris-Roubaix baita pasaberri da, itzulia baita atzean utzi genuen, eta, etorkizun hurbil honetan, azkagu Romandiako itzulia agian esain entzutetsua gure artean, eta gero urteko lehenengo zita hola potoloa dela, giroko 3 asteko itzuli hori, ez? Orduan, disfrutatzen aigea txeko txirrindulaiekin, Peioren garaipenekin, Peiok emandako erakustaldiekin, espektatibak baita igotzen piloa da Peio Mikel Landak beti hoi bezala girora behira kasu honetan. Eta, honek sorionez ez daka etenik, aipatu ezu, alpetako itzulia idia egiten egun hauetan, kinilen artean ez dakauna sartuta, baina hoize ez, erakusgarri, aipatzen duguna. Honek ez dakala inolako, geldialdirik, aurrera jarraitzen dugu, eta, behintzet urteko sailkapena begira, eta oaintxe hasiko da ziurrenikan, gure tropeltxetan, ikusten non
non gerau gaitezken urte bukaera honetan. Bueno, nire moduan, eta aipatzen zenuen, ez da, Iban, horrengo itzordu handia, eta itzuli handia, lehen itzuli handia, demoraldi honetako lehen itzuli handia, teleko giro izango dela, bihar gara, ostialez, irekina egiteko epea irekitzeko asmotan, horrengo ontan ere itzulian izan bezala, laborakutsaren, estako sakapin hori ere izango du, beraz, animatzen zaituztegu bertan parte hartzera, eta bueno, ez da izango, maiatzean zer izango dugun itzordu bakarra, izanik ere ondoren, emakumeen Burgosko itzulia izango dugu, eta baita emakumeen Euskal Herriko hiruko hori, prestatu dugun hiruko hori, nola baita ere, bertako izen, espero dugu behintzat, izen handiak izango diren Euskal txirrindulari, emakumezko Euskal zein atzarriko txirrindularien baleia bikain horiek biltzeko lehiaketa, beraz, ondoren, beranduago ekainean, izango den Dofin eta Suitzako turaz gain, Frantzia tur hori begira ez, guztiok hoi moduan izango gara, itzordua ez, urteko itzordua izaten baita, bitartean, nion moduan, gaur behintzat, Iban, Romandiako itzuli honetaz arituko gara, azteateko itzulia, okerrez palimana ez, bost etapa eta prologoa, ez, beti ere prologo hitza aipatzen dute, beraz, 6 izango direla punto ganatzeko garaian, etapa moduan edo behintzat emaitzak izango dituzten salkapenak, eta azken etapa horrekin, esango genuke ohiko egitura izango duela lasterketa honek, alegia aipatzen den prologo horrekin, 5 kilometrotako prologoa okerrez palimana ez, eta 5 kilometroko horren ondoren, kasik, Suitzako errepidea bakizuen nolakoa diren, gora beratxuak, azken aurreko etapa izango litzateke, etapa erregina edo mendimailako ez, etaparik garrantzitsuna, eta azken etapa hori, amaierako etapa, berore bakarkako errojupeko saio batekin, kronoeskola itxurako ez, Iban, amasik kilometrotakoa, 1000 metroko igoera bat, kasi, korezpan ez, lehen naiz profilari begira, eta esan bezala, kasik, ohiko egiturako lasterketa izango du aurtengo Romandian, eta aipatu bintzat aurko urteari begira, bertan garaile izan zela Geraint Tomas eta bigarren Riziporte, biak alabiak Gineosekoak, Masnaren dekeunikeko txindorekin podium hori osatuz, puntuei begiratuta, azkarraren ez, hor solar izan gano 3.402 puntu nire uniko zazpiak zularik, ordu hartan Movistarren zen solar txirrindulari, aurten dakizu moduan UAen dabil, eta Euskaldunik onena Jon Izagirre izan genuen, akaso horrek izango du ez, zer esana, batez ere itzulian eta pagarepena hartu eta podiumen sartu ondoren, gurekin ilan jende asko hartu duen txirrindulari baita, Iban. Bai, aipatu ez, ohiko ibilbidea, ez dute sartu dola nobedade garrantzitsuikan eta ohiko gidoi bat, espero desakegu, azkarrenentzako aukeraikan ez, Suitzako errepide gora beratxu hoietan, oso sasimen ditu etapak, portu askotakoak, desnivel askotako etapakin da azken aurreko etapa erregina horretan batez ere, eta kronoeskalada horren amaiera berezi horrekin, eta iaz Geraint Tomas hartu genu, izan zen garaia, aurte, ikusi beharko da ze profilekin juten den Britainiarra, baina ikusiko ez, baitere zer gertatzen den, eta eman zuen baitere zer esana iazko edizio polit bat ikusi ahal izan genulako, da ez dut uste gauza diferenteagorikan ikusiko egunikan aurtengo edizioan. Amasei txirrindulariak hori gezean, ospeitu bitza kalkulo gaizke egin, izango dira aurtengo itzuli horretan, Romandiako lasterketa tur honetan hartu beharko ditugu txirrindulariak 6 multzotan banatuta, batuagen nagusiak hautagaiak igotziak eta azkarrak eta iztariak, Ibanek aipatzen zuen moduan, izan ere azkarrentzako edo txirrindulari azkar gutxi izaten baitira, etapa gokirik ez dagoelako lasterketa honetan,
espezialisten multzoa dugu eta besteak beste multzo hori ez, eta espezialista badute beraien nolabaiteko berezitasuna lasterketetan, aipatzen genuen moduan. Aldatetik prologo hori dugulako, 6 kilometrotako prologo hori, eta bestatik kornoeskala da hori 6 kilometrotakoa. Beraz, honen bestez, Iban, akaso txikilinari begira dago data, hautagai nagusien multzoan momentu honetan okerrik ezean 6 txikilinarien artean 2 aukeratu beharko dira, hor Lutsenko genuen zalantzan izango den ala ez, ikusiko dugu azkera izaten den ala ez, momentu honetan gorrez dugu, baina, gainontzekoak badirudi, eta berriro ere gaur osteguna izanik, eta astearten abiatuko dela lasterketa jakin da. Damiano Caruso jaik, biak ala biak baremeko txirrundulariak, aipatu dugu astapenean ez, barein nola bilen egun hauetan, igita dugu hirugarren txirrundularia mutzonetan, Joni Izagirre, abizki batekin euskalduna, Magnulti, UAEko lidera izan etekena lasterketa honetan, eta Geraint Thomas, iazko garailea, Iban. Bai, bai egia da, ari gaela grabatzen asteazken batian eta irtera... Osteguna, Iban. Osteguna, barkau. Egun arrara hauek, ostegun batean ari gira grabatzen, eta asteartera bitartean, gora bera batzuk izan ditzazke multzoek, ez? Baina, normala da, ez? Aizkiekin ikustia batzuk badiez, Jon Izagirre bat, hemen multzonetan 2 aukeratu behar dira, eta uste oso egingo zaigula Jon Izagirre ez aukeratzea, ez? Ikusi egun pedalkolpearekin. Baireineko txerrindulariak bitik bat aukeratu beharrez gero, Caruso normala, azken aldian emateunez pedalkolpe hobeagoekin ari da, eta Bahrein taldea aipatu esuna, izugarri abil. Igita oso azkar, ikusi genuen boltan oso pedalkolpe honekin, baina gero gaixotu zen, eta ez dakigu zelan iritsiko den Romandiako itzuli honeta, Geraint Thomas, iazko irabazlea izan zen, eta Magnulti baita ere, ez? UAE taldean, izugarri dabilen talde bat, orduan, ikusi zaila da, nik aipatu dutena, ez? Zaila da, Jon Izagirrez aparte, bigarren aukera hori zein izan daiteken oso garbi izatea. Nik esango nuke, ez akaso hemen segurura jota, ez, esan genezake, Jon Izagirre eta Geraint Thomas izan dezkela, ez? Lehen euskaldunen puntua ikusita, Jon Izagirre ikusita nola ibili den arrate, ez? Euskal Herriko itzulian podiumen sartuta arrate, ez? Erori eta gainera etapa garepena lortzeko gai izan zela, Cofidis gainera orokorren esango nuke oso ondo abilia, beraz. Eta, euskalduna izanik, ez? Nola ez dugu hartuko kinilan, ez da lehen multzonetan izan. Eta beste ere, logikoena Thomas hastea ikusten dudalako, asterotan ikusi dugu, ez? Flash balonen lan beltz egiten, Felipe Martinezen alde, eta nik uste indartsu dagoela, gogotsu dagoela, eta bere lasterketa izan daitekela batez ere jakinda gogoratuta bere ezaugarri horik joaren kontrako saioan. Egia da Magnulti inkognita moduan izan daitekela, eta jendeak badula esperantza, Paris zintzatiko Krespana ez baitu lehiatu, igita aipatu duzu, baina joaren kontra izango litzateka bezirik handiena, eta bareimera jota, jaiketa Caruso, Caruso oso indartsu bat ikusi dugu, iruditzen zait bikaina ditu etekela, baina hor dago zalantza ez, zein alde egingo duen, edo ea berbesteko maila izango den. Nire ustez logikaaren edo seguru antzera jota, Jon eta Geraint Thomas izango lirateke. Arriskatzekotan, akaso Jon bai mantendu, Thomas ez hartu, eta Magnulti zalantzekin, eta beste Caruso. Urrengo multzan Ayuso bat dakau adibidez. Hori ikusi genuen ez, eta salto egin, aprobetxatu salto egin nuke Iban ez, urrengo multzura Ayuso ere nola etapa arraro egin zuen ez, aurrera jota eta gero, ez dakit, bizkat nola iteko anabasa sortu zen taldean irutzen zait. Ikusi horko litzateke ez, azken zazpikote joango den taldea puitzan, eta hor zalantzak Ineosek berak ere, irutzen zait talde politera mango duela. Eta, jaiter bat hemen dugu, bigarren multzonetan, txukuri liaiteke txirrundularia, eta nik uste ez hori bakarrik, ez, odela beste txirrundulari batzuk, zer esana eman ez denak.
zentratuta bigarren multzo honetan Ayuso dugula aizki batekin, Rohan Dennis, Jumboko lidera izan daitekena, irutzen zaila azterketaren bila joan daitekela Rohan Dennis, gaitasuna duelako mendian ere eusteko, beste batek jaitera aipatzen genuen, Sineoseko beste talde buru izan daitekena, ala eta guztiz ere, pentsatzen dut, Geraint Tomasek nahiko duela bere gaitasun erakutsi batez ere turari begira, gogoratu dezagun aurten nola Egan Bernal ez duten izango turrerako eta ez dirutzen gainontzeko lehiaketetako ere. Ondoren Ben O'Connor dugu, hau ere ez da oso espezialista lojoaren konta, baina ikusi dugu gai dela denbora tarteak ateratzeko mendatetan, eta bestea Woods, izango nire uste ditzat, Israelen txukunen dabien liderretakoa, naiz eta bere taldekide Fuchsan ere, multuetan dugun behizki batekin. Gainontzean, Kataneo izan daiteke Quick-Stepeko liderra, txendularia lider izan daitekena, baina ikusi du aurten, zer faltatzea Quick-Stepi ez dute errematatzen. De la Cruz ere hemen, Astanakoa, baina irutzen zait asko arriskatzela, errojoaren konta txukuri biltzen da, baina Astana, Miguel Ángel López kenduta gainontzekoak, ez diruditzen aurtean gehiago, egia da Nibali hor ikusi dugula Italiako azterketa batean zerbait txukunantzea ibili dela, baina zalantzak sortzen dizkit, aipatu Fultzan inkognita hutsa, Cruzjuek iruditzen zait zerbait egin dezakela baino Denis, nire ustez nire postua Denis izango delakoa naiz, Jumbokoa, eta horren ezagugarri ez, horren erakusle aizki batekin naiz, eta bian mutu beren izan da, jendean nahiago dela Denis hartu. Pinot, gaur osteguna jokatu delako ez, alpetako tur hori, eta Miguel Ángel Lópezek eramandu etapa, Pinot iesalia izan da ere, ez da gai izan. Etapa garipena lortzeko beraz, nik uste jende gutxi hartuko dela, Pinot, baziduen itzuliko zela bere forma horretara, baina 2019 azkeroztik etapa gariperi lortu gabe da mutila, eta ez da egipa zerretekitu gai izango den. Schachmann ere, hor da Iaz ikusi genuen bikain, ezin zairabaz eta bar, baina urten ez diogu pedal golpea ikusten, bora badabil Blasovekin, kamak ere etapa garipena lortu da, ez honetan hori ez, alpetako turrean, baino, zalantzak, eta egita epatu dugu ez, baina Schachmann hor dago, izan daiteke sustekoa, irutzen zait, Schachmann, baina hor dago, uran, nik uste txukun nibilizela Euskal Herriko itzulian, eta izan daitekela aukera Education Festeko, eta Milder, Quick-Stepekoa, Quick-Stepekoa, ez dakit, izena asko, guztia ipatu ditut, beraien aldeenak eta alde txarrak, hiru aukeratu behar dira, ez dakit. Ematen duna aukera, hoxe, kombinak eta asko egiteko, sartzen dia baita ere, agian bigarren maila batean dauden taldeetako lider buruak, bigarren mailan dauden taldeetako lider buruak sartzen dia multzo honetan, oso karameloako, oso erakargarriak izan daitezkena, O'Connor bat, edo Rohan Dennis bat, edo oso erakargarriak izan daitezkenak, baina behizki horiekin asaltzen dian, Rigoberto Urane ikusi genuen, baitere, itzulian, esan ibili top-topean, baina amargarrena baituzun. Orduan, behizki horiekin daudenak, aipatu esun Schachmann, ez? Maximilian Schachmann borako txirrindularia baita multzo honetan aurkitzen dugu. Orduan, izan daitezke aukera politak gure kiniela begira, eta behintzet puntuak aseguratzeko, bakigu hor aurrean ibili daitezkela etapetan. Horik esango nuke ez, bintzat irutatikan bi seguru antzeko gartu, nik bintzat garbi daukat Rohan Dennis izango dela Jumboko hautagaia, ez dakit dira ez dauka izango da, baina hori izango lehe dutzen zait, eta bestea Michael Woods erakutsi delako ez, erregulartasun puntu bat, eta gainontzean, arriskatzeko eta esan dugun izen horien artean hirugarrenarekin arriskatu gaitezke. Nik Ayuso bera ez dut ikusten, batez magulti dutela ikusita, betzait dutzen hori guztiz zentzuzkoa denik, eta kaso, bai O'Connorrena gehiago ikusten dudala, eta Jaiterrena, zalantza puntu batekin, esan bezala ezen. Tomas hor delako, beraz, ni bintzen esango nieke entzulei Denis eta Woods bintzat hartzeko, eta gainontzeko,
begiratzeko eta beti esan dugu moduan konpentsazio bilatzeko kile egiterako orduan. Igotzailean multzoa, horren beste ez iban, horrengo multzoa, beste hiru aukeratu behar dira, azkar irakurri ditut, Brambila, Kras, Dunbar, Elizonde, Rubén Fernández, Knox, Conrad, Kus, Legnesund, Menges, Mader, Padun, Parenpentere, Polanc, Reichenbach, Oscar Rodríguez, Storer, Tarama eta Tulet. Ditugu, hemen Kus eta Mader aizkiekin, nik esango nuke Maderrak aso bai, Suitzan, bere herrian jokatu delako, eta paremiko txiluriak egun hauetan denean asmatza ari direla dirudi, eta nik adiz Kus ez dut hain ondo ikusten hartzeko moduan, bai regima gustatzen dela, naiz da Pinot talde buru izan, regima beti izan delako lasterketetan bere burua erakusten duena. Gainontzean, nik gehiago pentsatuko nuke etapan lehien sartu ditezken txilurek Legnesun bat akaso ondo bideiteke, akaso, eta gainontzean egia esan zalantzazkoekin Parenpentre akaso bideiteke baita zerbait erakutsi diezuke, eta Kras da, akaso erregularrenetako bat mendietan, hori lehen 10etan sartzeko moduko txiluraria behizki batekin irakurtzen dugu. Eta Rubén Fernández hor ikusten dugu deizki batekin, pentsatzen dute nahiko garbi geratzen delako Joni Zegeren alde lan egin beharko duela, eta Jan Polanc, eta lehendak ez duzte fede gehiagirik duenik, Iban. Bai, aipatzen desun bezala, baita ere, pixkat deskartetara jolastu daiteke talde honetan, pixkat erraste aldea, badiez, Oscar Rodríguez bat, ikusten dugu hor Movistarren, bai, egin izan ditu bere erakustalditxoago, bere iesaldi saiakerak, baina ez du lortu eser azpimarrarik momentuz, bai, gaztea da, eta guzti hori, baina kinela begira, deskartei dagokionez, Ineoseko txirrindulariak, Tulet eta Dunbar daude hor baita ere laneako egongo dira, ziurrenikan. Trekekoak uste ez dugula aipatu oraindikan, Brambila edo Elizon, Elizon igual bai hartu daiteke, orduan pixka bat laguntze aldera hori ikusi esakegu ere talde honetan. Horreko multzoan, azkarren eta izterien multzoan, Felineak, Rubén Guerreiro, Jesus Herrada, Hirschi, Honoré, Jungels, Camp, Kron, Las, Pacher, Paules, Sheffield, Smith eta Teuns. Eta nola ez abatekin Teuns, Hirschi arekin egia da, suitzakoa dela eta zerretein berko dela, baina hor zai gaude zaila noiz egiten duen zerbait eta ez dugu ikusten, beraz, azpera hartu berko du, kaso bai, eta bestea Guerreiro agertzen da, baina ez da erin moduan, badelako txendurari egoki bat. Nik bai esango nuke multo honetan Pacherren alde egingo nukela, zer dut aukera izango ditu, eta besta Dion Smith, gizon azkarra direlako, Honoré bera ere zerbait egiteko gai izan daiteke puntu batzu biltzerako garaian, eta beste esmertuko nukena Kron izango ditzateke, lotoko txelularia, erakutsi izan du, iesalidan sartzen, eta etaparen lehia horretan txukun ibiltzen dela. Paules ere hemen dugu, Donosteko klasiko irabazlea izanakoa. Horien artean nik ikusten dut bintzat hemen korrik ezean, edo bintzat ies egiten beste izenen batek, lehiarako edo bintzat puntua biltzeko, baina esan dugun bezala ez da aukera gehiagi gizon azkarrentzat aurtengo Romandiako turrean hoi moduan, egitura berdintxo delako, eta azkarren gana jotzen badugu, esan dituan Pacher eta Smith eta Teuns hartuko dituzke, eta gainontzen, beste izen horiek ez. Ja. Bai, neuk multzo eta Hirschi bai hartuko dudala, edo uste hartuko detela, porque, azkenean bai, ez da ematen oindala 2 urteko turreko erakustaldia, baina gutxinaka ahi da, asaltzen hor aurreko postuetan, ansteko lasterketan okerrez banao 9. postuan amaitu zuen, Indurain sarian 8. orduan, babil gauzatxoak egiten, baina,
lehen aipatueten bezala, baita deskarteta jolastuz gero, igual Bob Jungels bat, ez? Horrek bai, urteak daramatzala esera azpimarrairik egin gabe, orduan deskartetako bat izango litzateke, eta gero, ez dakit, hola, ez da multzo erresa hau, azken finean, egon daitekelako, agian, batematek etapa garaipenen bat lortzen duna, baita egon daiteke, gehienak, etapen lehiatatik at egon daitezkenak, eta sekapen nagusitik at egon daitezkenak. Bueno, horrego multzoa, espezialisten multzoa, eta hemen bakarra aukeratu, berda? Bebin, Kabaina, Grosjean, Oliveira eta Sánchez momentu honetan, Leon Sánchez ditugu, eta guztiak Kabainaren alde, eta harritzeko egiten ala izatea, eta akaso Iban ez dakit nola ikusten duan, baina nik zalantza Kabaina eta Grosjean artean ingo nuke, naiz da jendea Bebin alde gehiago egiten duen. Eta hau diot, Grosjeanerrek iaz, dakizun moduan, Espainiako bueltan 10. amaitu zuen, alegia, izan daiteke nola baita ere, sakapen nagusien lehen sartu daitekeen, eta rojoaren kontra txukun ibiltzen den txelularia. Nire esan, akaso Kabainak puntu gehiago batu ditzake lehen egunean, baina azken kronoi gora horretan akaso ez du gain postu nahi egingo, nire utzet azken egun horretan gehiago izango dela sakapen nagusiko jendearen arteko lehia, eta aldiz Grosjeanerrek bataz beste, eta batez ere ala egiten badu ez dauka garbi, ze hor igita ere badirudi hor izango dela, sartuko litzake gutxinez sakapen nagusiko lehia horretan, eta bigarren gizona izango litzik igitarekin batera, kontuz puntutxa batu ditzaka. Bai, hor, ez da erabaki errexi izango multzo honetakoa, azken finean... Segura gute Kabaina hartzea, izkiz da horratio garek. Eta Grosjean ze batez, nik Oliveira, Sánchez da Bebin, ez dola ikusten. Bai, Bebinek, adidez, Turkiako itzulia uste okerrez bana... Bueno, Turkia oso ondo. Iraziula, bueno, behintzet ikusten dugu, ez? Asteeteko itzulia lehiateko eran egongoela, ez dakik guain menditsua egongoen, baina, bueno, ez dakit, ez da... aipatu esuna, seguruena Kabaina hartza izangoa, eta horrela lehenengo egunean lo lasai egin daiteke, baina bai, ez da erabaki erresa multzo honetan, egon daitezkelako txirrindulari bat aukeratu edo beste, egon daitekelako diferentzia, desenteko diferentzia. Izan nona, ez? Kabaina, segurena lehen etaparako, aldiz, itzuli guztia begiratzeko, zalantza, Grosjeaner bi horien artean izango nuke zalantza, eta, bueno, ez dakit, akaso arriskatu nahi duzu, eta Felix nahi duzu remi hartu baino. Eta maitzeko, Iban, azken multzoan, besteak multzoan, izen asko ditugu, izkiz momentu eta aurkitzen direnak aipatu ditugu, Bruno Almiral, francese Diego txendularia, Bouchard, AG-Biarrekoa, Txerni, Guigestepekoa, eta Flap Ineoseko txilundore ditugu. Beste izen batzuk ere aipatu nitzake, hemen begiran nabilela, azkar, tolioek hemen dugu, treken dabil, baina ez da hain ikusgarri gehiagi erakusi duen txirrindularia aurtengo urte honetan, Oier Lazkano euskaldunare hemen dugu, Gesink hemen dugu, From, horri ikusten txio baten ikusten baitu ze opari egin digun topalakoak From dugula azken multza, ez dakit ez, Iban azkenengo postu ikonean, pero 52. Laztaketaren batean. Gaur ez ikusi zen badaren egin du, baina hortxe ez, aipatzen zigun lagun batek aste arteko etapan uste 58. postua egiten zula, eta ez dakit zenbat hilabete zioan, ez, lehenengo 50. artean sartu gabe. Orduan, ez dakite hartzekoa bezalakoa izango, baina, beti aipatzen dugu, agian nek beti esate, igual behira esazue baita ere taldekako sekapena, iaz Ineosek irazizula, eta horrek, puntuak eman ditzazke, hor dazkau baita ere talde gonbidatuak dira
kasu honetan Suitzakoak, Kern Pharma eta Suitzako selekzioa ez dago gehiago. Ez dut uste puntu asko ikan egingo dituztenik txirrindulari horiek, baina, bueno, talde honetan daude, ez? Gehien bat, orduan, pixkat, aholku bezala nik horiek emango nituzke. Nik beste izin batu epatzen, behiran emilera, Quinten Hermans, aipatuko nuke, Fischer Black ere akaso aipatuko genezake, Cameron Meyer izan hori da, egun, lasterketa honetan zerbait egin izan duena, ez dakit, urteak aurrera doaz. Nash Peters, agileko txirrindularia, Simon Pelot, trekiko txirrindularia eta Suitzakoa, errojoaren kontra txukurantza biltzen da, ez dakit gai izango den zerbait egiteko. Horrelako txirrindularia ditugu, egia esan ez dira asko aukeratu behar, lau aukeratu behar dira, eta, nik uste, ez behiratu beharko genukela zein diren akaso gizalditan sartzeko jaio direnak, gizona azkarren bat edo beste izan daiteke multzontan, baina esan dakoa oso bat edo beste izango dira sprinten amaitu daitezkeen etapak, beraz puntu gutxi izango dira, eta ez diruditzen irizpide txarra Ibanek aipatzen zuena, alegia ikusez taldikako sarkapean zein izan daiteken talderik zenduena eramango dena, eta punturen bat edo beste urratzeko, hori genezake. Ez da diban, zerbait gehiago gehitzekotan? Aipatu eguna, gorabera batzuk izan ditzazke kinela honek, eta hori, ostegunean nahi grabatzen eta astarte arte, baja batzuk egongo dira ziurrenikan, eta zerbaitola aipatu daigu gaizki esana, hortxa kate, komentarioak egitea post hau jartzen den tokian, o Telegram taldian, o badagola, aipatzia baita ere hankasartzeak edo egiten baitugu. Hori da, hor duztu Tropela Faktoria Telegramen dugun talde hori, solasaldirako talde hori, bertara gainean konbidapen egin dugu fotoazentan parte hartzeko, batek izan zen da, besteak ere, ez dugu egoki ikusi adinetarteko. Kontua kontu, espero dugu lagungarri izan zaiztula, podcast hau, urrengoa zelantzarik gabe giroaren inguruko izango da, aipatu bezala giroko pinela bihar gabean irikitza espero dugu, Eural kutsa babestuko du aurtengo giro hau ere, eta besterik ez, igandean Ardenetako itzulia Ardenetako irukoa txukun amaitzen dugun, gogoratu aste artean hartzeko iruretan ekingo diotela txinduriek prologo horri, aipatu dugun prologo horri, eta ondoren, etorriko dela Iteleko giroa, denboraldiko itzuli handi hori. Besterik ez, eskerrik asko zuen hartagatik eta zotetik horren opa dizugu. Osegi.